Bueno, eta Algara Clown, elkartian. Zein da bakoitzan eginkizuna? Zertan ibiltzen zeate? Bueno, ni zuzendari lanetan ibiltzen naiz, batez ere formazio aldean, ez? Bai, pailazo taldea formatzen. Bai, pailazo bolondresak, pailazo profesionalak, eta gero, pailazo lanetan ere aritzen naiz pantxineta modun. Osa, patxineta ditzen zea? Bai. Gozoa zea, orduan ez da? Vale. Ondo. Eta ni bulegoan. Eta zu bulegoko lanak iten. Bulegoko lanetan, pixkat kudeak eta merchandising desberdina dakau, kamisetak eta produktu desberdina saltzeko. Ondo. Azkenian, baliabide ekonomikoak behar izate ditugulako proiektuak aurrea indezan, eta horren kudeaketan, voluntarioak ere badaude, profesionalez aparte elkartian, eta voluntario hoien kudeaketaren nik ematen dut. Eta gero, baliabide ekonomikoak lortzeko lan guztia ere, bai, diru laguntzen eskaera, eta guztia... Lan eharrakazu orduan, ez da? Bai. Hemen ez badu iten dorletak eserretan, zanak txian gelditzeka goziak ingania. Bai. Ondo, garrantzitsua. Ondo. Bueno, eta zenba zaudete elkartian, zenba kide zeate? Pailazo taldean gutxi gora bera izango gara 16 bat, 11 bolondrez, 4 profesional, eta gero galere elkartean baditugu pailazoak ez diren bolondrezak, beste bolondrez batzuk, ez? Merchandisian edo laguntzen digutenak, itzultzaile lanetan, sare sozialetakoak, gaztiak hor dabiltza, tope. Eta garagunekoak. Garagunekoak ere... Goienetxe Fundazioko garagunetakoak Zarautz Berillo eta Renterikoak laguntza igute pixka bat, merchandisinga saldu, behaiek kokatuta dauden herritan elkartia ezagutzea eman, da holakoak. Ondo. Eta, pantxineta esan dezu, ze pailazo gehiago topatuko ditugu bertan? Zeintzut dira hor, ze? Brownie, ez? Txibiron? Puxika bai. Puxika, bale, ados. Puxika ongo da. Kurrusko ere bai. Kurrusko ere bai, bale. Bai, kurruskokin gainak koskorro, kurrusko, nazto ikenaz askotan. Eta Filipo. Filipo, bale. Eta Filipo. Oiek batez ere topatuko ditugu ospitalian, eta egoitzetan, baina geriatre clown proiektuarekin. Ados. Eta didez, hor, zein da pantxinetan eginkizunak? Jendia barrera zi, humore banatu bai, baina nundik no ebitzea, zein da zehazkizue lana? Bai, nik normalean osteunetan joaten naiz ospitalera, kirofano akompainamendu eikia, bai? Egoten da eguneko ospitalean, bai, kirofanoa, eta orduan bertan ibiltzen naiz, askotan urduritasun handia dago, antxetatia... Bai, egoneza eta bai, hori kudeatzeko laguntzen. Hori da, batzuetan ebai gaina... Goizean goizkuten dira eta eguardian pasatzen dira kirofanotekan. Orduan ere ordu asko dira hor zai, eta orduri gaudenean luzeago, ez? Orduan, geldialdi hori, ez? Alde... Odena kudeatzeko eta atzeginagoa izateko, alegia, eta? Ondo. Bueno, eta bikote, ze hospitaletan ibiltze zeate? Beti berdinean, o alde batetik bestea, edo... Donostiko ospitalean ibiltzen ga. Bale. Momentuz, Donostiko ospitalean eta gero bai egoitzetan Gipuzkoan barna ibiltzen gara, bai? Gipuzkoako egoitzetan, baina ospitalean Donostikoan. Donostiko ospitalean. Eta pediatria arloan gainera. Bale. Bai. Osea, txikitsuekin gehien bat. Bai. Vale. Eta esan dezun bezala, eotezela kirofanoa jumun aurretikan, zen arlo gehiotan laguntzen dio ezue gaztetxuei? Bai, hoi osteunetan juten gara pediatriako kirofano akompainamendua ikea, ez? Baita ere alergiako arloan ibiltzen direnei, beraiekin ibiltzen gara, eskolara joaten diren umeak, baina astelenetan badoazte Filipo eta Puxika, astelen atxaldetan, eta beraiek ibiltzen dira pediatrian, ja geletan hospitalizatuak dauden umeekin. Bale, ja denbora gehiago, edo posoperatorio baten, edo... Bai, edo egun batean handaudelako, kirofanotik pasagabe, beste gaixotasun motengatik, ez? Onkologian ere bai ibiltzen gara, ez? Onkologiako arloan, bai astelena eta bai ostegunetan, ez? Ume asko daudelako ere bai, beraien, zaintza hori bardutela, ez? Astero bertara joan, medikamentu hartu,
ez? Eta beraiekin ebai hortan ibiltzen da. Onda. Ze lan txukun egiten dezuen da ze biharrezkoa. Agola txiki-txikin behar da? Oso ondo, profesionala da, Dorleta labana ondo moitzeu, fin, binagreta batiteko gaina indezu txiki, ondo, hola guztete zait. Zure bai xerrak oso ondo, zuke bai. Zaila, oso ondo. Zente honen erantu nuen zai, nire zehaz esan nuek, vale. Venga, eta nola prestatzen dezue adibidez, bilketa hori behaiekin, edo nik pentsatzen dut, numeko gauza balin badaka, o beste balin baka, ua balin baka, etxatela histori berdinekin jungo garea, ez da? Igual sensibleo jun behar zeate, edo era batea o bestea, igual, ez da? Bai, a ber, ez guaz horrela geleta. Gauz oso importantea da, lehenengo geletan sartu baino lehenago biltzen garela bai enfermerekin edo bai auxiliarrekin jakiteko pixko bat gela horretan zertopatuko dugun, ez? Zer duten, bai, zenbat denbora daramaten, eta orduan horren arabera sartuko gara modu batean edo bestea. Egia da beti baimen eskatzen du. Bai, no? Zenbatzutan, zeun nola zaun ez zugogua, baina ez paiasuk edo ez inor ikusteko. Bai, ez una, ez bai. Guraso eta nahiko, igual, Bai, eta medikoei ezin esan, ale, 6 kanpoa. Claro. Guri esateko aukera badao. Ados. Baina gutxitan gertatuko hori, ez da? Bai, gutxitan gertatzen da. Gertatzen denin askotan gero, bai, asera batian esetza esan, gero saltzi eskatzen digute. Bai, ez da? Da mutu iten dira gero, ez da? Bai, edo momentua. Ja, igual momentu hortan ez, baina hortikan ordu batzuta bai, edo hortikan momentu batea, ja. Bai, normalean oso gutxitan izatea. Baina, badago, ebai kasu bat, eta ez da ezer gertatzen. Nola jartzen dira umetxoak sartze zatenian hor gelan, eta zuek ikusitakoan, eta eundoko arpegiak, ze arpegi jartzen ditue? Normalean behiak zabal irik izaituzte. Eta, baina ez umiak, gurasuk ebai. Zen, gurasuk horroten dira, aulkian umia ibeitzen, ez? Eta orduan gurasuk izaten dira normalian, hoben jasatzen gaituztenak. Claro, bai zate laguntza handi bat gurasoentzako, umeantzako, baina bai gurasoentzako, ez da? Bai, eta hoi, umentzako goaz, baina azkenian ebai gurasoak apoio idean dute. Familiak daka arazo azkenian ebai, ez da? Bai. Eta gero ere bai gustatzen zaigu asko esatia, langileekin ere garrantzitsua dala, ez? Beraiek daude egunerokotasunean, ez? Gaixoekin. Eta langileek irribarre bateekin agertzea, guretzate bai garrantzitsua da, orduan, beraiei bai, pues, animatzia. Dudi gabe. Perfecto, ez da? Bai, ezin hobe, oso ondo, eta Dorleta guendik eta hobeto. Txiki endo, oso ondo, ezin hobe. Hau, goxatuko dugu guain lasai, esan deun bezala, goxatu hostian, gero txibila botako ditugu, eta gero gainontzeko gauza jungo gea botatzen, laban hartuko izute bendikan, bale? Eta hona basue, organikoa hor dakau, eta horrea bota.